Zein da errezeta, antxoa nila horri bat. Lehenengo osagaia, protagonista eta garrantzizkona, Bermeoko antxoa. Bermeon gaude, eta nola, bertako erregina. Bigarrena, piperra, pipar morro berdea. Gaztaurdina, arrautzak, limoi pikin bat, batxuia eta kuiatxoa. Ogia eta maionesakin bukatuko du errezeta, eta hoi diak gure osagaiak. Errezetakin hasiko beha, eta lehenengo pausoa hortako, antxoa kontserba daukan olioi berreskuratu eta maionesa egin. Betu, gu maionesa indadako, baina olio geixo botako jo zuek ikusteko. Betu, ze maionesa zoragarria, ze brillo politaukan, eta hemen antxoan zapore guztia dakagu. Seiko dugu, betu, bigarren osagai bat, klabea, krujiente puntu bat eman aldera eta despistatu dezaken are bai. Ordu, nik alabazina jarri diot, olako xafla txiki bat, bi parte berde dauzkena, zuritzekoakin, denboraik ez galtzeko, modu hontan dakau, xafla homogeneo bat. Hirugarren osagaia edo gure pintxoan oinarria. Ogia, ogi prejitu bat. Barra batetikan, xarra bat prejitu, eta ni, baztarrak enduzkiot. Gure errezetako beste osagai bat txurru. Wow, Gazta urdina. Neuri gazta asko gustatzen jata, eh? Bai. Da fuerti baldin bada... Parte bat, honek zapore nahikoa emango dio. Beste osagai klabetako bat, kaso hontan pintxotan tradizio handigoa daukena, pipar morro berde bat, nik ustean bezala, eta ingo du, denbora galdu gabe, xarra bat atea, eta betu zuritzeko modua, hartu puntak, dazkaten lau lerroiek eskibatu, eta zuzen-zuzenen hau prejituko dugu. Betu, hola xeutziko dugu, prejitzen zartain suabe-suabe, eta azala kentzeko modun daun momentun, piperra modu hontan gehatuko zaigu. Hau izango da, gure beste pintxonetako elementuak, betu zeitxura polita. Holan geratuko zan? Hola geratukoa. Nik ez diot ezer gehioen, prejitu azaletikan, eta, azala kendu, azala erreta da honian. Orduan hasiko naizia elementuk mozten eta pintxoa montatzen. Edarto. Eta modu honetan ja, kalabazin xafla pare bat, gainean dazkau, perfecto. Segidan, piperra, joku berdinengo dugu. Ezken honek mila horri izena daukea, eta mila horri izena daukenez, kapa batzuk, inberdizkio honi. Gure antxoa, haure zatituta jarriko dugu, parteik, politxenak erabiltzeko, eta hau ez da bota beharre. Betu ja, zeitxura politia dukean, gure pintxotxuak, gure maionesatxua, gainetikan jarriko jo. Eta arrexia moten da, baina? Eta, gure arrautze goxia, hau da, 10 minutuz egositako arrautze goxi klasiko bat. Honek ez daukez, sekretuk ez misterioekan. Arrautze goxi eta birrindu. Hortxe. Itxura darra, eh? Azkeneko gitua. Zitriko puntu hori sumatu dabe, baina... Karo, hau, limoiakin olimakin izinke, bai. Berdin, laranja erabiltze badu ere, puntu positibo bat izan leike. Kombinazioare politxe izan daitekelako. Hortxeak hago. Gastatu duen mokautxoa. Familia, hortxeak azue, antxoa millorria.